Navarraldeko kolaboratzailea dugu gurekin, Beini Agirre eta Beloaga oroimenaren behatokia dokumentala aurkeztera etorri da. Durangoko azokan aurkeztu zuten eta gaur Xaloan egingo dute. Ongi etorri, Beini. Berdin, baita zuek ere. Zer moduz? Bueno, gustora, zuen estudio hauetan pixka bat komentatzea, han Oiartzunen egin dugun lan bati buruz, komentatuko dugu. Gauza oso interesgarria, gainera. Hori, pixka bat kokatzeko, zer da Beloaga? Bueno, Beloaga, berez, Beloaga, Feloaga, bada toponimo bat. Oiartzunen dagoen leku bati edo deitzi zaio, hori, Beloaga, Feloaga, edo hori, hori kokatuta dago Oiartzunen. Baina Beloaga ja da 1200ko konkistan Jimenez de Erradak aipatu egiten du Beloaga gaztelu bat, baina ez du esaten nun dagoen. Konkistaren deskribapena egiten du eta hartzen ditula Tabiz Ataun, Auza eta Auza Ataun horiek lokalizatuta daude, Agurain bezala, baina gero tartean dago Beloaga bat, baina ez du jartzen nun egon zitekeen. Egon zitekeen Hernanin, Donostian, edo edozein lekuan, ezta? Eta ez da gehiegi lotu izan, historialariak ez dute gehiegi lotu izan, Beloaga, Feloaga, Oiartzungo toponimoa, Jimenez de Erradak esaten zuen Beloaga gazteluarekin. Azaldu da arte. Hori, orain arte ezkutatuta zegoen. Bai, baina ezkutatuta zegoen, ezkutuan zegoen, sasiak eta zuhaitzak eta vegetazioa janda. Lekuan zegoen, jakina gaztelua ez dago gaztelua, baizik eta gazteluaren aztarnak, oinak, nola daiteko arresian konfigurazioa oso garbi zegoen, baina gero erabat sedimentoakin eta urteen poderioz, han etzan ikusten arresia zanik, ikusten zidan leku batzuetan, harri batzu beste batzuen gainean, eta bar, ezta? Eta baita, bertako jendeak, transmisioagatik eta kulturagatik eta ohituragatik, inguru horri gaztelu deitzen zioten. Baina, relazio hori ez zegoen eman da. Hor gaztelu izeneko paraje bada, beraz badakigu gaztelo bat egon zitekeela hor. Ze gaztelu? Inor ez daki. Noizko gaztelua da? Gazteluaren sortzea edo ez dakigu dokumentatuta. Baina esan behar da, Beloagako gaztelua dagoela kokatuta Arkaleko haitzetan. Eta Arkaleko haitzetan, Oiartzungo lurretan, Arkaleko haitz horiek daude oso leku estrategikoan kokatuta. Hau da, itsasoari begira, eskuinaldea dakazu Jaizkibel, Hondarribi, Donibane, ia Baionaraino ikusten da. Bestaldetik ezkerrean dakazu Donostia, Getaria eta parte hori, eta atzean Aiako harriak eta Arano, Mandoegi, inkluso Aralar, guzti horiek. Orduan, da benetako talaia bat. Eta talaia hortatik sekulako ikuspegia dago. Alde turistikotik adibidez, izugarria da. Berez, paisaia, tarte batzuetan paisaia industriala da, baina itsasoa, Hondarribiko aeroportua, Hondarribiko portua, Hendaia, bertan ikuste alde batetik, Donostia bestaldetik, garbi dago horrek jokatu izan dudula paper bat garrantzitsua eta estrategikoa maila guztietan. Eta horren adierazgarri da, bat, gaztelua edo Aiako harrian pean dago Irun, Hondarribi, eta Irundik Oiaso ateratzen zen erromatar bidea, Baskoniako golkoa,
Mediterraneokin lotzen zuen kalzada erromatarra, erromatar bide hori. Erromatar bide hori abiatzen zen Oiaso portua zena, Aztarnak eta aurkitu dira, erromatarren portua, eta hortik egiten zuen baztanen barruan, bidazoati barrena, belate gainditzen zuen, lantzetik, iristen zen ezkerraldea, Orreaga aldea eta eskuinara alduta Iruñara. Eta Iruñatik Tarrakora edo Tarraganara iristen zen bidea. Beraz, hor talaia bat, zaintza dorre bat, toki bat, segurasko egongo zen erromatarren garaitik. Berez, erromatarren garaiko txanponak eta aztarnak aurkitu dira. Horrez gain, Arkale haitzan mendebaldea, atzealdea, hor daude Arditurri meategiak. Eta Arditurri konstatuta, datatuta dago, frogatuta dago, erromatarrek jada hortik ateratzen zutela zilarra eta brontzeak eta egiteko minerala. Geroago, beruna eta atera izan dute, baina erromatarrak izan zian lehenengoa ustiatu zutenak Arditurriko meategiak. Beraz, erromatarren garaian hor zerbait egotea, talai bat egotea, guztiz logikoa da. Orduan leku estrategikoa zen, eta historian zehar ere leku estrategikoa izan da, zen gero dago Oinarrebi, Hendaia, Bidasoa, iparraldeko Akitaniako muga eta Baskoien, Bartuluan eta muga. Orduan, Aztarnako hor daude, eta batzuk ere aurkitu dira. Ez dakigu geroko evoluzioan nolakoa izan dudan ez daukagulako dokumento idatzirik. Eta lehenengo aipamen idatzea egiten dana da Ximenez de Radaren konkistaren kronikan. Ximenez de Radak kronika egiten duenean, Alfonso Zortzigarrenaren kronika egiten duenean, esaten du Alfonso Zortzigarrenak hartu edo ez du erabiltzen konkista, baina hartu egiten duela, adkizitibet, hainbat toki, hainbat gaztelu, horien artean da Beloaga. Eta hori da lehenengo referentzi dokumentala daukaguna, gaztelu hori. Horren ondotik oso historia aberatsa dauka, logikoa da, zeren oso leku estrategikoan dago, historia aberatsa dauka gaur egun arte. Eta garai gehiagotan izan da protagonista ere, ez? Orain dela gutxi, bueno... Bai, baina ezagutzen dago adibidez karlisten, bai lehenengo eta bai bigarrengo karlistadetan hori posizioa, borrokarako posizio bat izan zen, bai liberalen aldetik eta baita ere karlistaren aldetik. Orduan hor toki hori, jada gaztelua bazen, toki hori hartu edo batzuek hartu edo besteak hartu, indar korrelazioen arabera edo gerraren jarraipenaren arabera, baina jada karlistaldiko garaietako dokumentuak badaude eta badakigu karlistak hor egon zirela. Are gehiago, induzketak ere egin izan du dira geroztik. Orain gu horrea iritsi baino lehenago, beste batzuk egon dira ere hor aztarna bila eta induzketak egiten. Baina uste izan dute hori karlisten garaian eraikitako zebazala, forte bat edo arresi bat edo hori, ezta? Eta esaten zitzaienean ezetz, hor agertzen diran hormak eta hor agertzen diran arkaitzan gainean egindako asentamentu horiek eta horiek etziran karlistaren garaikoak, hori antzinakoak, eta esaten zen, bueno, bale, agian parte hori bai, baina beste guztia karlistena da. Beti gehatzen zalantza horrekin, ezta? Bai, erromatarren garaiko aztarnak aurkitu dira, txanponak eta dominiak eta horregako gauzak, eta karlisten garaikoak ere bai, oso azalean, ezta? Karo,
pixka gehiago sartu egin bat ziren, aurkituko zituzten ere, gero aurkitu izan diren bezala, adibidez, antxo seigarrenaren txanpon bat. Orduan, antxo seigarrenaren txanpon bat balin badago, Naparrak etzian oso urruti biliko. Beraz, badago, nik uste dut, etenei gabeko evoluzio bat edo badauka gaztelu horrek, nahiz eta guretzat dokumentazionaletik etena asko dago, ezta? Orduan, karlisten garaian bazan, eta gero baita ere frankismoren garaian, zen, ez dugu ahaztu behar, 1649an Pirineoetako ituna sinatu zen hantxe bertan, Hondarribi eta edo zen Irun eta Hendaian artean dagoen Bidasoako uharte txiki batean, han sinatu zen pakea, Frantzia eta Espainian arteko pakea, ez euskaldunentzat pakerik, baina han markatu zuten ja Espainia eta Frantziako muga, ezta? Orduan, geroztik Bidasoa muga politikoa da, eta gerra 36-39ko gerra amaitu zanean, Frankok sekulako beldurra zaukan, ia aliatuak sartungo ziren justu betidani sartu izan du diran Akitanoa, Frankoak eta abar hortik. Orduan, horren babeserako Frankok Pirineo osoan bunkerrak egin zituen zelatatzeko eta baita ere aurre egiteko, ezta? Orduan, horietako bat, gainera behatoki bezala jarrita zegoena, justu da Arkaleko arkaitzetan dagoena. Bere lekuak, lehen pixka bat saiatu nahi deskribatzen, baina haitzaren alde batek ematen du Bidasoa aldea, Hendaia eta Baiona aldea, ezta? Eta bestaldeak justu ematen du Donostia aldea, Astigarraga, Oiartzun aldea. Orduan, zulo bat egin alde batetik bestera, daukazu fronte batean, leio batean, iparraldeko leioan daukazu iparraldeko paisaia guztia, eta hegoaldea, pasatzen zeanean, zu korrika pasatzen zea, baina bestea pasatu beharko luke mendi osoa. Orduan, berez, lekua oso ederra da, goitik ikusita ederra da, baina estrategikoki ere ikeragarria da. Eta, dokumentalean ere kontatzen da, pixka bat, eta nork egintzun nori, egintzuten esklaboek. Frankoen esklaboek, Frankoekin republikan alde borrokatu zutenak, nazionalistak, ANBkoak, horiek prisionero edo hartu zituztenean, esklabo bihurtu eta apenas jatenari gabe eta oso kondizio txarretan, ez da barrakoiak eta ez da txabolari gabe, behartuak izan ziren hor pikotxekin zuloa egiten alde batetik bestera. Eta gaur daño, eta gaur egun ere, esango nuke oso leku estrategikoa dagoela. Beste hirugarren bat da Jakue bidea, hortik pasatzen dela. Eta Jakue bidea Baionatik datorrena, Hendaiaraino bide batetik dator, Bidasoa pasa, eta Bidasoa pasa eta Beloagako gazteloen azpian, Jakue bidea banatzen da bitan. Bata, kostaldetik jarraitzen du Donostira eta kostalde osoa Santiagoraino, eta hegoaldetik Astigarraga Hernani Oriako bidea hartzen du frantses bidea edo Nafarroko bidearekin bat egin arte. Beraz, oso ikuspegi historikotik altxor bat da. Ikuspegi zientifikotik ere altxor bat da, zen bide ematen du Nafarroak arkaitzetako gazteluak nola egiten zituzten. Ikus daiteke garbi bere funtzioa ere zein zen, eta altxor bat da ere gaur egungorako eta etorkizunerako
kontatzeko, gure historia kontatzeko, eta ikuspegi ludiko turistikotik ere, bertatik daukan ikuspegia, panoramika, paisajea da izugarria. Itsasoa, mendia, Aiakuarriak, izugarria da. Eta nolakoa izan zen aurkikuntza? Bueno, harresi hauek edo horma hauek erabat estalita zeuden sastrakakin, sugaitzak eta vegetazioekin, ezta? Eta jendearen memorian ere bazan hor gaztelu bat bazala, baina ze gaztelu eta nolakoa edo norainoz, karlistaren garaian induzketak egin zituztenean ere bakarrik homenaje dorrearen inguruan ibili ziren. Leku konkreto batean, baina gaztelu asko ze handiagoa da, ezta? Orduan, hau izan zen bertako kuadrilla batek, gauza hauek jakinda eta pixka bat Navarraldek bultzatuta eta bultzatu duen gazteluen berreskuratzeko kontu honekin eta baita Iñaki Sagredorekin eta beraiek egin duten lanarekin, hor gaztelu bat behartzula garbi zaukate. Orduan ze egin zuten, bertara igo, bueltak eman, jun motozerrekin, jun pikotxekin, hasi garbitzen, eta sekulako altxorra aurkitu dute. Eta horrela, bat-batean, gero geratzen zen lana, gaztelu hori eta ikusita sedimentioak eta zituen, ze gaztelua zen edo lotzea. Belbaga da. Eta orain dela zenbat gertatu zen? Justuki 2000 eta hamaika hortxe. Eta gainera, kuriosoa da, eta dokumentalean ere horrela kontatzen du aurkitu zutenen horien arteko batek, kontatzen du nola pixka bat 1512ko konkistaren inguruan egontzan movimentuak, haiek hortik kezkatuta esaten zuten, oain esango duten gaztelu hau gaztelu kastillanoa dela. Eta horren hasi ziren dokumentatzen eta hori, eta ez, hau gaztelu nafarroa da, eta gaztelu nafarra bezala zehatu behar dugu, adierazi behar dugu edo azaldu behar dugu. Orduan egin zuten zen elkarte bat sortu, Beloaga bizirik, eta Nafarroko bandera jarri, eta hantxe dago, iraunkor, hau dena kontatzeko. Dokumentala orain emitituko dugu, 20 minutuko dokumentala da, ez? Eta zer ikus daiteke edo nola agertzen da? Alde batetik agertzen da... Lasai, negauzu edan... Alde batetik kontatzen da gazteluaren egitura, osaketa, ikuspegi arkitektoniko edo ikuspegi funtzionaletik, ezta? Zer da gaztelu bat, ze funtzioa betetzen duen, eta Beloagako gaztelua konkretuki, ze ezaugarri fisikoak dituen gaztelu nafarra dela eta esateko, ezta? Bigarrengo partean, ja kontatzen da pixka bat, aurkikuntza horren edo argitaratze hori egin dutenen esperientzia nolakoa izan zen. Orduan, beraiek kontatzen dute, nola aurkitu zuten, nola hasi ziren batekin eta besteakin hizketan, nola lortu zuten herrian kuadrilla bat egin uadena garbitzeko, udaletxearekin, arazo administratiboa, ez dakizer, hori pixka bat gizarte ikuspegitik, eta nola Oiartzungo herriak ere nola bultzatu duen beraientzat altxor baden hau azaleratzeko. Oso garrantzitsua da herri batentzat gaztelu bat edukitzea. Ez bakarrik turismoaren ikuspegitik, baizik identitatearen ikuspegitik ere. Oiartzuarrei bandala urte batzuk esatean nafarra zirela, ez. Ez Nafarrak hor
ze hortatik, lezakatik aurreakoa dira, ez? Baina gaur egun hor ikusten dezunean gaztelu nafar bat, ikusten dezu ikur nafarra, oso arroxara desate ez gu nafarra bagina. Orduan alde hortatik, Oiartzungo herrientzat oso importantea da. Aipatu dugun Jakue bidearen garrantzia eta ezaugarriak Jose Luis Orellak kontatzen digu, eta gaina kontatzen digu, maisutasuna handiz, zeren aditu handiena da gaur egun Erdi Aroko kontu hauetan. Orduan, Jakue bideari ematen zaio tartetxo bat, Jakue bidearekin batera berak ere egiten du nolabaiteko lotura Nafarroko erresumaren eta Joan Albreteren aitaren abentura bat horko bide horretan, orduan lotura ere egiten du, eta azkeni pixka bat 36ko gerraren 39an eta 40ko garai horretan bunkerraren kontu hori, gerraren, frankismoaren gerraren eta horren testu inguruan hori ere kontatzen da. Hor nolabait korrido osoa egiten da eta ikusteko zer esanik ez oso polita da. Zer nolako egoeran dago orain gaztelua? Bueno, gaztelua zegoen nolabait perimetratuta, hau da oso garbi ikuste zen harresian nondik nora zijoan eta ze parteak hartzen zituen, leku batzuetan oso erorita zeuden, baina eroritako harriak antxe bertan, ez? Hau gertatzen da, zenbait gaztelutan erori diranean edo bota egin izan dituzte eta harriak erabili izan dituzte herrian etxeak egiteko, ezta? Baina kaso honetan, Beloagako gaztelua dago arkaitz baten etzakan konturik area joan harriak bila. Harriak bertan zauden. Orduan egin dutena da nolabait oso eroria zegoen lekuetan asentatu, markatu, aseguratu, harriekin pixka bat perimetroa osatu, eta gaur egun euriagatik eta kaltetu egiten da, ebilak eta lurrak eta kaltetu egiten dezake konstrukzioa, orduan gainetik eta asentatuta dago, perimetratuta dago, eta oraingo fasea da hori bizitatu ahal izateko, nolabaiteko zirkuito bat edo egitea. Eta oraindik gauza gehiago atera aldira hortik? Bai, oso azaleko indusketa egin da bakarrik. Aljibea adibidez ez da azaldu momentuz, badaude itxuratuta nun egon daiteken uraren kanalak eta ematen duen arrastoagatik, baina berez aljibea ez da aurkitu eta ez dago gaztelurik aljiberik gabe, hau da ur-putzurik gabe. Jan gabe aguantatu daiteke, baina edan gabe ez, eta ez personak eta ez abereak, ezta? Orduan gaztelu guztiek daukate bere aljibea, gorkoa ez da aurkitu, baina ziuran dagoela. Gehiago indusketa egin beharko litzateke eta igual sorpresa asko ere atera daitezke. Eta berriro ere ez ahazteko existitzen dela. Hori da. Garrantzitsuena hori da. Ohituta gaude Loira jutentzea, edozein lekura jutentzea Kastilla aldera, eta herri txikienak ere harrotasuna handiz erakusten du bere gaztelua. Eta seguru asko momentu batean historian zehar edo lurrikadagatik, edo erasoagatik, edo gerragatik, gaztelu hori seguru bertan bera geratu zala, erori zala, ezta? Baina badago kontzientzia bat guk ez daukaguna, Nafarroako gazteluekin, ezta? Eta beraiok oso garbi daukate, beraientzat gaztelua hori erakustea, beren identitatearentzat harrotasun puntu bat dela. Eta hori Nafarroakin ez zaigu gertatzen. Hori ez zaigu gertatzen eliminatu egin gaituztelako, ezta? Orduan, gaur egun arte ez da baloratu Nafar gazteluak, eta asko daude, ez oraingo Nafarro garaian, baizik eta oso eremu zabalean, bai oraingo Aragoialdean, bai Santanderren, bai Errioxan, gaztelu nafarrez beteta dago, baina gehiena daude suntsituta. Zer egin behar da? Berreraiki, besteek egin dutena. Frantsesek Loirako gazteluak erakusten duten bezala harrotasunez eta gaina
ekonomikoki diru iturri bat gertatzen zaie, Kastillan gauza bera gertatzen zaie, eta erakunde balimaira, erakunde Nafar Baskongadoak zerbait egin beharko lukete, bakoitza bere lurraldean edo deno batea edo koordinatuta, zerbait egin beharko lukete gaztelu horiek biztarazteko, ez dakit digitalki besteik ez parimada ere. Baina horiek gure historiaren partea dira, gure identitatearen parte dira. Zaindu eta baloratu egin behar dugu. Eta gaztelukoa, Beloagakoa esaten denean, garbi esaten du, memoriaren behatoki bat. Gure oroimen historikoa eta gure historiaren referente bat dira. Ezin ditugu gutxi lurrean erorita. Hor daukagu dokumentala, dena jasotzen du, orain ikusiko dugu. Disfrutatu. Eta egingo dugu, oso interesgarria da. Eta beti bezala eskerrik asko etortzeagatik, Beñi. Eskerrik asko zuei, eta nahi zuen arte. Hurrengora arte, bai.